Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur Coulomben legearen ariketa bat ikusiko dugu. Kasu honetan ikusten dugunez, 4 karga ditugu eta kasu honetan karga danak positiboak die. Ariketa honetan esaten diguna da, karga honetan zeintzuk dien indarrak. Beraz, hau aztertu beharko dugu. Aurreko ariketan ikusi genuenez, 2 zati desberdin egin behar izan genituen, baina kasu honetan 4 karga ditugunez, 3 zati desberdin egin beharko dugu. Beraz, 3 karga ditugu, beraz, lehen karga, hau, positiboa, indarra zentsuetan fango da, hau, F bat izango da, bigarren karga hau eta hau, bigarren karga zentsu hontan izango dugu, eta 3. karga zentsu hontan izango dugu. Hau da, 3 aldiz kalkulatu beharko dugu Coulomben legea. Gogoratu. Hau, zentsuetan J eta zentsuetan I izango da. Zergatik? Karga honetan ikusiko dugu Q-bik egiten dion indarra J ardatxan izango dela, Q3 egiten dion indarra I ardatxan izango da, baino lehen karga Q bat egiten digun indarra bai J, bai I ardatxean izango dela. Beraz, hau jakinda, guazen dana ondo jartxera. Lehen indarra, F bat. K, Coulomben konstantea, bider. Karga bat, eta 4. kargaren. Eta distantzia. R ber bi. Ez dizuet jarri, baina, karratu bat denez, hemen 25 zentimetro da, hemen berdin, eta hemen berdin. Ados. Orduen, sistema internazionalean dana jarrita egon behar denez, Q3 jarri dut, bakatu, hau, Q3 da, Q3. Q3 0,14 mikrokulom, danak berdinak dienez, hemen jarriko dut 0,14 mikrokulom berdin 0,14 bider 10 ber minus 6 kulom. Kasu honetan K bederatzi bider 10 ber bederatzi bider Q3 0,14 bider 10 ber minus 6 bider berdin 0,14 bider 10 ber minus 6 eta distantzia 25 zentimetro hau 0,25 metro. Hau, egiten badugu, ikusiko dugu F bat izango dala. Bi koma laurogeita bi bider 10 ber minus 3. Beraz, Q3 Q4 egiten dion indarra 2,82 bider 10 ber minus 3 newtonekoa izango da. Guztiz I ardatxean. Guazen, bigarren karga edo bigarren indarra hauet esan da aztertxera. F2 berdin bider, kasu honetan Q2 bider Q4 zati distantzia berbi. Kasu honetan datu danak berdinak dienez 2,82 izango da, baina guazen dana txukun jartzea. Bider 0,14 bider 10 ber minus 6 bider 0,14 bider 10 ber minus 6 0,25 berbi eta bigarren indarra izango da 2,82
laurogeita bi bider amar ber minus iru newton, baina kasu honetan J ardatzean. Orain, guazen, hirugarren karga hau aztertzera. Hau, 35 zentimetro da, bueno, Pitagoras aplikaturik, hipotenusa izango da, kateto berbi, gehi kateto berbi horren errokarratua. Hau egiten baduzue, ikusiko duzue, 35 zentimetro dala. Beraz, F3. Q bat eta Q lau. Zati R berbi. Kasu honetan 0,25 izan beharrean 0,35 da, kasu honetan hipotenusa dalako. Hau, kalkulagailuan sartzen badugu, ikusiko dugu, indarra, hobeto hemen jartzera, ikusiko dugu dala 1,44 bider amar ber minus iru. Kasu honetan I, Newton barkatu, izango dugu I eta J. Beraz, guazen hau dana ezabatxera eta oin bigarren zatia ikusiko dugu. Oin bigarren zati hau ikusiko dugu. Aurreko zatian ahaztu zait hemen minusa jartzia, ze ikusten dugunez J ardatzean, indarra beruntz doienez negatiboa da. I kasu honetan, hau da, F bat eskumarantza doienez, hau da, positiboa izango da. Hemen ikusten dugunez, F3, hemen gelditu garela. Ikusten dugunez, bai I, bai J komponentea dauzko, bi komponenteak. Beraz, egin barko duguna jakiteko indar resultantea zein dan, I eta J banatu. Hau da, F3 izango da, 1,54 bider amar ber minus iru, eta esango da, sinu konsen zati bat, 45, eta konseno. Beraz, hau egiten badugu, ikusiko dugu, bat positiboa, hau I izango da, eta bigarren zati bat negatiboa, beruntz doielako, kasu honetan J. Beraz, F3 indarra, 0,108 bider amar ber minus iru Newton I positiboa, eta minus 1,018 bider amar ber minus iru Newton J negatiboa, beruntz doielako. Beraz, oin hau dana izan da, oin ja indar erresultantea kalkulatu dezakegu. Positiboa, eta oin guazen dana jartzera. Bueno, izango dugu, guazen lan jartzera. Zueko beto ikusi alizateko. Izango da, gehi, baino zentsu hau negatiboa. Kasu honetan, J. I eta gehi
kasu honetan J. Hau I da, eta hau J. Beraz, oin, danok dakizuenez, bakarrik Iak eta Iak batu izakegu, eta Jak eta Jak. Hau da, I ardatzean da zen indarrak, eta I ardatzean da zen indarrak. Beraz, 2,82 gehi 1,0 Eskatu, bider 10 ber minus 3 gehi 1,1 bider 10 ber minus 3, hau izango dugu 3,8 bider 10 ber minus 3 Newton I ardatzean. Gehi, oin, I ardatzean aztertuko dugu. Bueno, kasu honetan ikusten dugunez, bera izango da, minus 2, barkatu. Da, honen bera, baina kasu honetan negatiboa. Kasu honetan, J. Beraz, zergatik da bera, ze ikusten dugunez, kasu honetan, I ardatzean, hau da, I ardatzean, bindarrak positiboak dira, hau eta hau, biak positiboak beraz batu egiten die, eta kasu honetan, negatiboak dira, baina egiten duguna da, zinu negatiboa jarri, eta indarra bera izango da. Beraz, laugarren kargan izan ditugun indarrak bi hauek die. Hau egin genezakena da indar baten bihurtu bakarrik, eta hau egin ahal izateko egingo genuke errokarratua honena. Hau, berbi, eta hau berbi. Hau egiten badugu izango genuke indar bakarra, baina hau ez da ariketak eskatzen diguna. Ariketak hau eskatzen digu. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikustegatik eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.